Izetan direneak remontadak, horretire politzenak. Ze lehenengo sufriditzen zu apur bet, baina gero itzelesko postasun emoten zu, amaiera buelte emoten duenean. Kontrakoa, partidu izatea superabrosi due, adibidez 0-0 bat. Sufritzen denpora guztien, eta ganera ez da guze bezolan, ez da nean pastan ez bez. Igual talde danak azpaztainatena dara, igual futbolan inguruan dauen industria. Ez direla euskaldunek. Esangote akabuko kopakoa irabazin zurirako. Futbola gura udot, baina futbolan barruen, hemen goanaz elez atletikeko naz, ganera familia guztiedeko eta atletikekoa, así que non guazeko naz ba. Igual futbola eta musika beti izen direlako, egon direlako apur bete batute, ez da, estadiotan beti kantau izen da, eta musika bada bebai zaleen parte, zorrara ezten dutzu bebai, zerbaiten parte zarela edo talde baten zauzela eta danok arala bat. Orduen hori da musika emoten dutzena futbolari edo alderantziz. Lagunekaz egotea, lagunekaz olgetan, eta baten liga irabazien duen, hasiko guai, eta horri txineuen, Porto lo Alto. Aldeu, Kirolak beti aldeu hori, lehen esan dutzuna gaitik, ze musika eta kirola beti egon dire batute. Eta ganera, kirola egiten dugunean bakarkako kirola bada askotan, nik adibidez, musika entzuten dut. Orduen nik uste baietz, bakoitzak eguko dugu berantzera, baina bai. Ondo dagoela uste dut, ze futbol taldekak hauen klubek eta dirudeki eta hori inalizetea beguai dauz, kultura sustatzen duzu, aldi berean emoten tezu talde batzuri, musika taldeeri ezagutarazteko espazio bat, eta futbol zalei bebai ondo pastako momentu bet, eta kultura bada musika eta bada futbola bebai. Hori batzea oso politxo dagoela uste dut. Sentimentu, ez da? Eta emozioa. Ze espada atletik igual ez neuke ikusiko partidurik. Olgeu ikusi atletik baino ez.